Sumarioan aipatu moduan, pasaden astean Dikar kooperatibak planta berri inauguratu zuen garagartzeko industria gunean, eta aurkezpen horretan izan ziren besteak beste Marisol Garmendia, Espainiako gobernuaren ordezkaria Euskal Autonomia Erkidegoan, Iñigo Uzin Mondragon korporazioko lehendakaria, eta Inmaculada Riera Irrene, Espainiako merkataritzako ganbarako zuzendari nagusia, eta nola ez kooperatibako zuzendari nagusia den Ester Erkorta ere bai, eta gaurkoan planta berri horri buruz hitz egiteko gurekin dugu platoan Ester, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Esan dugu, aurreko astean inauguratu zenutela planta berri hori, guztiz amaituta dago, zerbait falta zaio? Bai, fantzen justu, aste bete inaugurau ginuan ofizialki, eta egin handi batian bertan dana martxan dauku. Urte hasieratik hasi ginenan lanian, eta junga depuratzen, faltazien gauzatxoak ipintzen, eta hendi hori zehose falta du, baina eguneko handi batan gare, 89 bertan lanian, eta esango produktu guztia bertatik ataratzen diala eta martxa hartzen. Langile guztiak eta bertara bideratu dituzu Bergaratik, okerazun dimanago, ezta? Hori da, bai, guztiak, langile eta makina guztiak. Nolako planta dela, esango zenuke? Zoragarria. Momentu hortan zoragarri geratu da. Aukera leku berri batera jungan enean eta lekua aukitza, aukera aukidu gure gustora ipintzeko eta prozesuak eta prozesuetara egokitzeko. Orduan, horrek laguntzen dago gero lanerako be, eta bertan dukun argitasuna, espazioa, alturak, beste nivel batean ipintze gaitu. Baiz, aurretik Bergaran zeunden, orain garagartzara joatea edo leku aldatzea erabaki duzue, prozesu hori ere pentsatzen dut, luzea, hainbat gauza hartu beharko direla kontuan mugitu horretik, enpresa guztia mugitu horretik, prozesu hori nolakoa izan da? Bai, azken aldian, oin dela 4 urte erabaki hartu zen, eta 4 urte hortan erabakia hartzeko ikuste genulako prozesu plan estrategiko horretan hazkunde handi bat zetorrela, eta hazkunde horri aurre egiteko genden lekutan, tamalez, erakinak ez zeukan leku gehiago, begiratu zian beste aukera batzu, bertan geratuaz, baina azkenean etzan posible izan, eta horrekin garbi geukan, bitxartian erabaki hori eta azterketa guzti horrek egiten baia ikusi izan, bazetorrela hazkundia, COVID-a bizi genuen tartia, eta COVID-akin etzan geratu, baizik eta kontrako entzunez, azeleratu egin. Orduan, espero genuen hazkundia pixka geroago izatea, aurreratu egin zitzaigun, eta bai ala bai, beste leku batera mugitzean erabakia oso garbi ikusi izan da, eta horrek askotan laguntzen du, ez? Bazkide guztiak garbi ikuste zeben behar hori, eta mugitu beharran orduan erabakia arindu edo erresago izan da. Harrigarria agian esan duzuna ez, COVID garaiarekin azeleratu edo aurreratu egin zela guztia, epoka edo garai horrietan dena guztiz kontrakoa gertatzen zelako. Bai, puntaletzatzen duzun hori gola da, danok lehengoko plan egin genuna danak gure kasuan plan guztiak berregin zian eta jeitsiera bat aurre ikusiz, esan ez, COVID-a dela eta ez dela 150 jeitsiko da, jeitsiera handi bat aurre ikusten, eta kontrakoa izan zen. Kontrakoa izan zen, justo kontrara, kapasitate guztia baite zitzaigun, 100 eta gehiago kiba genuen, gehiago. Ez da askotan jakiten ze eragin eukiko duen merkatuan, eta gure kasuan kanpokaldia hor zabaldu zen kanpo aktibidadeak, bakarka egiten dian aktibidadeak posible zian, eta beste futbola edo beste olako aktibidadeetara june zintzeik enez,
momentu hortan irabazten ata zen. Bueno, planta berri estreinatuta, aurrekoan egin zen duten inaugurazio hori. Ondo iruditzen bazaizu, inaugurazioko tartetxo batzuk ekarri ditu gaurko honetan, eta lehenik eta behin, Marisol Garmendi Espainiako gobernuaren ordezkaria entzungo dugu Euskal Autonomia Erkidegoan, hauexek dira berak esandakoak aurkezpen horretan. Eredu ezin hobea da Dikar. Betiko enpresa, betiko baloreak, kooperatibismoaren baloreak uztartzen dira modernitatearekin, teknologiarekin, apostu berriarekin. Modernitatea, teknologia, bi hitz horiek aipatu ditu Marisolek. Pentsatzen dut planta leku aldatzen denean hobera egiteko izango dela, ze berrikuntza dituen planta da eta ze pauso kualitatibo eman duzu zentzu horretan. Bai, gu Dikarren aspalditik erabakia hartuta zegoen, ezin degula jarraitu era tradizional batean, bidean daren talentu beharra, expertiz behar hori dela eta ezin genuela eraman artisau mundutik, honek gaur eguneko industriara salto inbertzula, eta hortan urte askoan daro jau ez. Hortan, salto horretan, Bergaran bertan pausu asko eman dira, lean manufacturing beti abia puntu aukitza eta metodologia moduan, eta hor aurrera pausu mordo bat egin ziren Bergaran bertan. Arrasatera etortziakin, hor beste salto kualitatibo bat ematen du, momentuz lehen antolakuntza zeluletan zegoen, areaka, eta gai izan ga, zeluletatik eta areatatik linea bakarretara pasatzea. Ordan, produktu bakoitza, hasi eta bukatze hori linea baten egiten da, eta horrek ahalbidetzen duzkuna da, produktua hastetik bukatzera morreztu egin dela denbora. Lehen 3 hilabetera emate zigun honek, eta arrasate etorri ganetik eta linea martxan ipini ditugunetik 3 hastetara murriztu da. Ordan, salto kualitatibo importantia izan da. Berrikuntza bestalde batetik hori makinaria zentzu hortan, hori aurreze egindako zoz esan. Gu enpresa industriala gea, ez gara artisauak, eta gure modelua hori da. Teknologia sartuaz eta berrikuntza guztiak adaptatuz. Berrikuntza horietako bat, edo bintzat aurkezpenean azaldu zenutena da, reload aroa jarri duzuela martxan, zer esan nahi du horrek? Guretzat esan nahi asko da euskal reload, reload bera rekarga da, arma kargatzen danen, iten den akzio hori. Orduan, honekin ikusten genuen gu berriz ere indartuta gatozela, garagartzara etorrika, fabrika berri bat dauku, karga berri bat ipini du, kapasitate gehiago sartu du, hori bera, karga gehiago okitzea da, jende gehiago sartu deu, hori ere bai, guretzate karga berri bada, eta gero aurrera begira, beste abia puntu baten jartzen gaitu, orduan, indar berritxuta atatzen gan puntu bat da, eta datorkigun erronkei aurreitzeko instalakuntza on batzugin. Pentsatzen dut horrek eragin ere izango dela merkatuan. Noraino iristeko aukera emango dizue berrikuntza edo pauso berri honek? Bai, batizpat merkatu azkenian gora bera asko. Tendia ointxe gustatzen da produktu bat, gero beste bat, tendentziak, modak, orduan adaptabilidade gehiago emateu. Lead time hori murrizten daneran, adaptatzeko aukera gehiago emateu. Garagartza aukeratu duzu, planta berria egiteko edo egokitzeko. Industriagune indartsua izan da, eta berriz ere, bizi berritzeko pauso hori zeuek eman duzue agian, edo horrekin zuek emandako pauso horrekin bizi berritu egiten da. Ondo iruditzen bezaizu, Maider Morrasek ere horri erreferentzia egin zion aurkezpenan, eta orain Maider Morrasek esandakoak entzungo ditugu. Leku hau, azkenean bizi berritxuta ikustia, benetan emozionalki oso positiboa dela. Eta, azkenean simbolismo horretan, herriaren berrera ikitzeko eta berrirna hartzeko grina hori adierazten dago, ez? Horregatik oso pozgarria da. Ikustia benetan hemen aktibidadia eta Dikar bezalako enpresa bat, kooperatiba bat hemen egotia. Argi gelditzen da, zonalde hori indartzeko apustu garbi egin duzuela bentsat.
Bai, bueno, eta niretzako harrotasun puntu batekin ez neure arrasatekoa naiz, eta, bueno, esango genuke nire lehen lanpostua antxe izan nola. Así que, bueno, esanguratsua da arrasaten, hori garbia da. Eta, bueno, guretzat postua, kooperatiba ganeinean bertako industria eta bertan lana sustatzean datza. Orduan, goazen lekura goiazela, hori da gure helburutako bat, bertako industria eta lansarea handitzen laguntzia. Baizik, gogoratuko ditugu ikusentzulei, Fagorren planta zahar bat eraberritu duzuela. Horrela, planta ez da hutsetik hasi. Planta bertan zegoen, zuek eraberritzea erabaki duzu kasu horretan. Planta berri honekin zenbat lanpostu sortuko dituzu eta gainontzean zenbat langileko osatzen dute Dikar une honetan? Bale, une honetan 300 bat pertsona etorrega. Proiektua komentau genuenean 200 genden Bergaran, eta hori, askunde hori azeleratu zanean, beste egun handituga. Etorkizunera begira, gure buruan dagoen zenbakia 400 bat pertsona izatea da, dimensionautu dugunan arabera, eta hortan buru belarri lanian, oin kapazitatea daukunean, merkatu jakinarazi, oin beste almen batzu dauzkogula, eta hortxe gure postua. 300 langile, hemen Debagoienean, baina Debagoienean tik kanpo ere, beste planta batzuk ere baituzue, noraino iristen da Dikar? Bai, Dikar gaur egun danera izango gea 400 bat, gure 4 herrialdetan gaude, hementxe, Portugalen planta txiki baduku, Frantzian bai, eta beste planta garrantzitsu guretzako Estatu Batuetan. Bai, fabrika eta distribuzioa biak uztartzen dira. Dudarik gabe pauso oso garrantzitsu eman duzue, planta berrera ikitzen planta hori, aurrera pauso itzela, zeintzuk dira etorkizunerako markatu edo finkatu dituzuen erronkak? Bueno, erronken artean, bidea jarraitzea da, baina bidea jarraitze hortan helmuga motz batea, lau urterako gaur egunean ez du begiratzen arutzago gauzak gehiegi aldatzen dira, orduan lau bat urtera begira ikusten duguna diversifikazioan jarraitzea, teknologian berriztia, teknologia esaten dudanean, digitalizazioan, materialetan, teknologia berriak sartzen, robotizazioan, beste erronketako bat talentua eta gero demografia aldetik inbertsioa badator, eta gero eta gehiago kostako sako jendia topatzia eta behar den ezautzakin. Orduan, hori beste erronka potoletako bat izango da, flexibilidadea, erronka deixente dare eta mundu honetan kompetitibo izaten jarraitzia. Eta ziur, planta berri horrek bide emango dela bintzat, bide emango dela horretarako. Ester egin dugu, errepaso txiki bat bintzat, planta berri horrena, inaugurazioarena, aurrera begira dituzuen erronkak, gure aldetik, eskerrik asko gurean izateagatik, eta erronka horiek bintzat, lortzeko lana eta bide hori ondo doak izuen. Eskerrik asko zuei gonbidatziarren eta pixka Dikar zein garen zautziarren. Mila esker da hurrengora arte. Bai, zegoen.